Hainbat galdera egin ditu Iriarte Andereak eta kontakizun bat ere egin du, noski interesatua, noski desitxuratua, noski errealitatetik kanpo dagoena, izan ere badakizulako estrategia, alegia abiadura handiko trenarena, Europako estrategia bat dela, konpartitua dena guztiz Euskal Erakunden aldetik, aspalditik. 1984ean lehentasunezkotzat jotzen da, Europan bertan, eta geroztik, sekulako atzerapenarekin, ez da, ez Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskumena, ez da ere, Eusko Jaurlaritzarena ere, sekulako atzerapenarekin, tren hori martxan da. Atzerapen askorekin eta traba ugarirekin. Traba asko eta asko eukiditu abiadura handiko tren honek. Eta oinarrian zer dago? Oinarrian dago estrategia bat Europatik datorrena esaten duena deskarbonizazioaren alde egin behar dela apostu sendoa. Eta atera behar direla bai ibilgailuak eta bai kamioiak errepidetatik. Izan ere, oraingo datua da 2024koa eta hori azterketa hori egina daukagu Gipuzkoako Foru Aldundian, nun esaten dan neguko efektuko isurien, gasen isurien 48% ibilgailuek egiten dutela. Hori gaur egun ere bada datu bat asko kezkatzen gaituena, baina 94tik ordutik Europar Batasunak esaten du lehentasunezkoa dela abiadura handiko trena egitea. Eta geroztik ibilbide bat egiten du. Ibilbide hori beti txosten teknikoetan oinarritzen da, beti kaso guztietan. Eusko Jaurlaritzak ere bere plangintzak egiten dituenean eta ministeritzak bere plangintzak egiten dituenean oinarri teknikoetan egiten ditu bere plangintzak. Naiz eta atzerapenak euki, beti oinarri teknikoetan. Bai 2001ean, bai 2006ean, bai 2007ean, urte guztietan zehar, plangintza guztietan ezkiokoa agertzen da. Zuk estazioarena aipatu duzu broma bat egiten, baina benetan iruditzen zait arduradun politiko batek jakin beharko lukela ezkioko estazioak beste funtzio bat ere baduela. Eta hori mahai gainean jartzea broma eginez nik uste ez dela onargarria arduradun politiko baten aldetik. Baina hori alde batera utzita ezkioko lotunea izan da beti lehenetsi dena eta lehenetsi duena. Eusko Jaurlaritzak lehenetsi duena Nafarroko gobernuak eta baita ere ministeritzak. Beti oinarri teknikoetan oinarritutako txostenak izan dira. Por cierto, hori horren inguruan egonda adostasun zabal bat, adostasun horretik kanpo gelditu dena beti izan da Ezker Abertzalea. Eta Ezker Abertzaleak esan duena da, ez lehenengo urtetan, ze Hondarribinde Irungo udaletan mozioak aurkeztu zituen duela urte batzuk, tren hori bertatik pasatzeko eskatuz, baina urte batzuetara esaten dute ozen eta tinko Ezker Abertzale guztiak, eta berriro diot guztiak, egingo duela borroka abia handiko trenaren kontra. Hala esaten du, eta borroka hori mantentzen dute helburu batekin eta da gelditzearena. Ez dute lortzen zorionez, baina traba ikaragarriak eduki ditu herri honek. Ikaragarriak, eta danok ezagutzen ditugunak. Beste azpiegitura batzuetan ere gertatu direnak. Ikaragarriak. Eta horren atzean dago estrategia bat Ezker Abertzalearena, esaten duena, borroka egingo duela, Ezker Abertzale osoak eta berriro diot osoak abia handiko trenaren kontra. Gainontzeko guztiok bat egiten dugu abia handiko trenaren alde. Deskarbonizazioaren alde egiten dugulako. Klima aldaketaren kontra egiten dugulako. Eta beraz, gure jarrera da argia eta nabarmena. Eta aldi berean eskatzen diogu Espainiako gobernuari lehenbailen abiatzeko obra horiek eta lehenbailen bukatzeko. Guretzako herri bezala, herri ikuspegitik, Europarekin konexioarekin, Arko Atlantikoa, baita Mediterraneoa ere, gure herriarentzat eta gure lehiakortasunarentzat eta deskarbonizazioaren kontra egiteko ezinbesteko azpiegitura dugulako. Beste azpiegitura batzuk beharrezko ditugun bezala. Baina hemen badago Ezker Abertzale bat, inoiz txosten teknikorik erabili gabe beti kontrako jarrera eduki duena. Beti eta kaso guztietan. Beti eta kaso guztietan. Ze txosten tekniko erabili zuen bere garaian Leizaranen kontra Ezker Abertzaleak? Ez zuen txosten teknikorik, batez. Ze txosten tekniko dauka Ezker Abertzaleak Y-koaren kontra jarduteko? Batez. Maialen Iriarte ere aurkezten denean lehendakari gai, esaten du ni lehendakari balima naiz, abiadura handiko trena gelditu araziko dut. Ze txosten tekniko erabiltzen du
hori argudiatzeko batez. Eta ordea, etortzen da ona, eta Batzar Nagusietan aurkezten du interpelazio bat, Gipuzkoako Foru Aldundiari zuzendua, diputatu nagusiari zuzendua, jakinda, ez dugula eskumenik alor horretan, eta ni ez naizela inoiz lehendakari gai izan, aurkezten dit interpelazio bat, eta esaten dit, ze txosten tekniko dauka, Gipuzkoako Foru Aldundiak, esateko Ezkiokoa dela lehenetsi beharrekoa, publikoak direnak eta danok ezagutzen ditugunak. 2018 arte beti lehenetsi izan da Ezkiokoa, kasu guztietan. 2018an Alderdi Popularra dago Espainiako gobernuan, kasualitatean momentu horretan ere Arabako gobernuan Alderdi Popularra dago eta hor egiten du txosten bat. Eta txosten horretan esaten duena da, txosten horrek Espainiako gobernuarena, ministeritzarena esaten duena da, ingurumen ikuspegitik Ezkiokoa dela lehenesten duena. Ingurumen ikuspegitik. Eta zu funtzionalidadearen aipatzen duzu, eta funtzionalidadearena aipatzen du Eusko Jaurlaritzak bere alegazioetan txosten horri erantzunez. Eta esaten du funtzionalidadearen ikuspegitik, inolako zalantzarik gabe onena Ezkio itsasoko lotura da, eta funtzionalidadearen irizpide hori ez du bere tabla multikriterio horretan jasotzen Espainiako gobernuak. Eta horretaz aparte beste argudio pila bat teknikoak aurkezten ditu, nun esaten duen ingurumeneko txosten hori, nun esaten den Ezkio hobea dela, teknikoki gaizki oinarrituta dagoela. Horiek dira Gipuzkoako Foru Aldundiak erabiltzen dituen txostenak. Horiek dira. Horiek direlako daudenak. Eta guk eukitzen dugu bilera Santano idazkariarekin, eta galdetzen, honen berri eskatzen diogu, eta esaten dioguna da informazioa euki nahi dugula, eta bilakaeraren jarraipena egin nahi dugula. Bai? Halaxe da. Hortaz, erabili dituen txostena Gipuzkoako Foru Aldundiak dira, ezagutzen direnak eta publiko direnak, eta ez besterik. Eta inondik inora guk ez dugu oinarritzen interpelaziorik esanez, komunikabide batzuetan agertu dela ustezko txosten bat, txosten hori ezagutzen ez dugunean. Ez zuek eta ez guk. Eta daukagun informazioa da, ministeritzak egindako txostena lehenengoa 2018koa, ingurumen ikuspegitik lehenesten duena Ezkiokoa, eta bestea Eusko Jaurlaritzaren alegazioen txostena, nun nabarmena adierazten duen funtzionalidadearen ikuspegitik Ezkio dela inolako zarantzari gabe lehenetsi beharrekoa. Irizpide bakarra dagoela Gasteizko loturaren aldekoa dana. Eta da, inbertsioa, jatorrizko inbertsioa egiteko garaian merkeagoa dela. Baina aldi berean, eta hori kontrastatzeko esaten duna da, inondik inora ezin da hori kontuan hartu. Izan ere, hartu behar da kontuan, azpiegituraderen bizitza guztia kontuan hartzeko horren errentagarritasuna. Eta kalte handia egingo geniokela gure herriari eta gure etorkizunari, alegia gure ondorengoei, baldin eta irizpide hori bakarrik kontuan hartuko balitz. Kaltetuko lukelako eta hipotekatuko lukelako gure ondorengoen etorkizuna lehiakortasunaren ikuspegitik eta helburu horiek lortzearen ikuspegitik. Hori da, guk Gipuzkoako Foru Aldundiak erabili duen txostena bere argudioa mahaigainean jartzeko une guztietan. Urte askotako estrategia, urte askotako txosten teknikoak, askotakoak. Eta ezagutzen den bakarra da 2018ko bat ministeritzarena, eta hor ingurumen ikuspegitik ere dio hobea dela Ezkiokoa. Eta teknikoki kontrastatua eta aldi berean ere esaten da desitxuratu egin dela txosten hori. Hori Eusko Jaurlaritzako txostenak dio. Eta nik Maialen Iriarteri galdera bere egingo nioke. Urte hauetan guztietan zehar, ze txosten tekniko erabili du, Ezker Abertzaleak, ze txosten tekniko erabili du Maialen Iriarte berak hautagai izan denean lehendakarirako, esateko abiadura handiko trena herri honek ez duela behar eta alduen guztia egingo duela eta bere eskura dagoen guztia egingo duela hori gelditzeko. Arduradun politikoak, gera biok, zu oposizioan eta ni gobernuan, eskumenik ez du Gipuzkoako Foru Aldundiak alor honetan. Eskerrik asko.
proposatu, baina ahaztu duzu Batzar Nagusi hauek jada egin dutela proposamen bat, eta Batzar Nagusi hauek jada hartu dutela erabaki bat, eta erabaki hori dela hain justu ezkiokoa lehenestearena. Batzar Nagusi hauek eta zu ere Batzar Nagusi hauetako kide zera. Eta Batzar Nagusi hauek ere eskatu ziguten informazioa eta gertu egotea, eta guk hala egin dugu, eta ariketa hori egin dugu, eta guk Santanorekin bilera eduki genunean geuk eskatuta aste honetan bertan, esan geniona zen Batzar Nagusien jarrera zeintzen, aski ezaguna duena berak ere, eta esan geniona zen, guk egoki baloratzen genuela, beraiek ere orain esaten dutenean kata berriak egitera doazela, zundaketa berriak egitera doazenean, orduan Aralar zeharkatzearen opzio hori dela Eusko Jaurlaritzarena. Eta hortik aurrera, zundaketa horien inguruan eskatuz, esan genion gainera, herri honek eduki dituen arazo guztiak eta gero, eduki dituen zailtasun guztiak eta gero, handiak eta oso gogorrak, estrategia bat zegoelako atzetik Ezker Abertzalearena, berriro diot, horren kontra egiteko eta eskura zeukaten guztia egiteko abiadura handiko trena hori gelditzeko, eta saiakerak egontzean, eta gogorrak eta asko sufritu zuen honetan ere gure herriak, esan geniona zen, zailtasun horiek gainditzeko gaitasuna eduki eta gero, ezin genuela ulertu edo erakundeak ezin zuela ulertu, aitzakitzat erabiltzea, zundaketa egiteko zailtasuna jartzen zizkitela jabe batzuk. Hori ez genuela inundik inora konpartitzen, eta lehenbailen egiteko zundaketa horiek. Edo nola ere, eta berriro atzera egiten dut. Neri iruditzen zait, eta konstatatzen dut, zuk argumentuak errepikatu dituzula, ez txostenik mahai gainean jarri ez dudalako. Benetan, oso zaila dalako zure lekuan egotea. Oso zaila da. Izan ere, hainbeste urtetan, Ezker Abertzaleak inolako txosten teknikorik gabe, erabaki duenean, herriaren izenean, herriari galdetu gabe, abiadura handiko trena zela neoliberala, herriaren kaltetan egiten zan, eta hainbat elementu oraindik ere gaur bertan hemen entzun behar izan ditugunak. Inolako txosten teknikorik gabe horrelako erabaki bat hartzen duenean, neri eskatu ze txosten tekniko erabiltzen dituan, aipatu zehazki zeintzuk diren, eta honeak harri dizkizut, zeuk ikus ditzazun, hau ministerioarena da, eta hau Jaurlaritzarena da, eta hemen besteak beste, aipatzen duena da, valoración, resumen, estudio informatibo. Funcionalidad, H, Ezkio itxaso, 4. V, Gasteiz, 2. Ikusi balin baizu zergatik galdetzen duzu da. Ezagutzen balin baizu zergatik galdetzen duzu da. Ministeritzarena ezagutzen balin badezu zergatik galdetzen duzu da. Biak dira kontundenteak, baina hala eta guztiz ere zuei txosten teknikoak ez zaizkizu inporta. Ez dituzutelako inoiz kontuan hartzen. Noiztik erabili du Ezker Abertzaleak txosten tekniko bat, jarrera bat mantentzeko azpigituren inguruan. Inoiz ez. Leizararen ez zuen egin, eta abiadura handiko trenaren kasuan ere ez txosten teknikoak ez zaizkio inporta Ezker Abertzaleari. Ez zaizkion bezala inporta eolikoen kasuan. Isiltasuna gorde, pixkat, ez zaizkion bezala inporta eolikoen kasuan. Ez zaizkio inporta. Ez? Helburua konpartitzen da, baina izue, erresagoa da beti kontraritzea. Beti eta kaso guztietan. Eta esei da zu esan, Ezker Abertzalea zer edo zer, zu zeu izan zeharanean lehendakari gai, eta esan dezunean lehendakari izaten bali mazera, gelditu egingo dezula abiadura handiko trena. Ze txosten teknikotan oinarrituta? Hauetan publikoak direnak, desde luego ez. Eta hauek dira ezagutzen diren bakarrak, dauden bakarrak. Eta hauek egonda, eta zuk ezagututa orain esan dezun bezala, nola da posible, txosten teknikoak hain abrumadoreak izan da, Ezker Abertzaleak eta zuk zer horrek hautagai izan da esatea gelditu egingo dezula. Ze txosten tekniko erabili du? Ze txosten tekniko erabili du? Ez zazu errepikatu. Errepikatzen dezu ez daukazulako inolako argumenturik. Desde luego, ez teknikorik. Ez teknikorik. Batez, ez hemen
eta ez beste kaso askotan. Errezagoa dalako kontra jardutea beti, errezagoa dalako beti denaren kontra jardutea, pankartaren atzean jartzea, baina gero momentua izten danean, trenera igotzea. Eskerrik asko, Mendoza Andrea.